Beno, ohitura zaigu urtero urtarria iristen denean sagardo ingurura gerturatzea, baina aurten aitzaki berezia dugu. Izan ere, hola sagardotegian ohikoa den moduan txotxirekiera egingo dute, baina kasu honetan urteurren berezi bat ospatuko dute, hain zuzen ere, 25 urte betetzen baitira sagardotegi honek Meakako auzoan aiteak irekin zituenetik. Eta ohitura den moduan, aurtengoan ere Iñaki Bengoetxea dugu gurekin hau guztia aipatzeko. Konta iguzu, Iñaki, zer modu zaude, pixka minutu batzuk falta dira antolatu duzuen festa guztia hau hasteko, nola aurkitzen zara? Bueno, beti bezala hemen adina ez du barkatzen, baina nerbilo puntu hori behar dut, eta xomorro hori pixa mugituz, eta ondo, momentun ondo. Aipatu dugu, 25 urte direla, urteurren berezi hauek normalean modu berezian ospatzen dira, ikusi dugu antolatu duzuena pixka bat berezia dela, ez da? Bai, aurten herri kirolakin hasi ginen, eta herri kirolakin eman egin nuen 25 urteko buelta hau, eta batez ere izango da simbolikoki gehiena markatuko duna 25 urte trontzakin eman behar dutela trontzalariak. Aizkolariak eta harri jasotzaileak egongo dira, eta bueno, ni herri kirola bizitu dut beti, maite dut hori, eta gaur ere egon gehiago. Beti aipatu izan duzu sagardotegia kultura eta euskal ondarea zabaltzeko lekua direla, eta hala egingo duzue izan ere bazkariaren ostean ere erromeria antolatu duzuelako, ez da? Bai, beti bezala bertsolariak hemen mendiluz eta bar ez dute faltik, eta txalapartariek ere ez, txistulariak, eta gero bazkaldu eta pixkat bazkaria digiritzeko nahi duna segi festan, erromeria, San Anton bueltako erromeria, gure demokoia pixa galduta zegon, baina hor zegona San Anton bueltako erromeria. Eta aurten izango du jendik aukera, nahi badu dantzatu, talo batzu jan, xistorra eta sagardoen. Aipatu duzu egun simbolikoa izango dela, simboloz beterikoa, normalean zu arduratzen zara txotxirekiera hori egitean, eta okerrez banago, aurten alabari pasako diozu testigua. Nolatan hartu duzu erabaki hori? Bueno, pentsatzen dutelako, bere garaian erretiratzie komeni dela, eta pixkanaka errekak ematen duen graba bezala basterratzen nijoa, eta nahi dut, eta gazteak beren txanda eta beren lekuko hartzia. Eta orduan hortako, utzi nahi diot berari, aurten dikan ja hasi, eta segitu dezan, beste 25 urtien gutxinez. Zalantzarik gabe eguneko protagonista sagardoa izango da, nolakoa da aurtengo sagardoa, oraindik ez dugu probatzeko aukerarik izan, beraz aurri geratu iguzu, nolakoa da aurtengo sagardo berria? Bueno, baitu zuet denatik, aurten gorputza pixka bat ere badute, batzuek, eta beti bezala dugu beste kupeltxo bat, baita ere 3 baridadekin, nahi duna dastatu, eta, bueno, nik uste zapore desberdinak eta gorputza pixka badula aurtengo sagardoak. Egun berezia izango da, beraz hortaz gozatzea opa dizugu eta alden neurrian disfruta ezazula. Bale, eskerrik asko zuire, tortzegatik. Oraingoan kameraren aurrean, Eider Bengoetxea dugu gurekin, egunetako protagonistetako bat izango dela, hain zuzen ere zuk hartuko duzulako aurten txotxa irekitzeko ardura hori, nora daramazu? Bueno, bastante lasai nago egia esan, egoera, uste non urduriago egun nintzela egoera enten, baina momentuz lasai nago bai. Horixe da, azken finean, egun berezia duzue gaurkoan, 25. urteurrena ospatzen duzue, imaginatzen dut, urduritasun bereziz biziko duzuela, ez da? Bai, hori bai, egia esan antolakuntza aurtengoa izan da izugarria, hilabetetako lana dago hemen guztionen atzean, eta 25 urte hau nahi izan ditugu modu berezian ospatu, bai 25 urteak eta bai errelebo hau gertatuko delako, eta bai ekitaldi bereziak, bai goizean, eguerdian eta arratsaldean ere, egun guztian. Horixe da, egun osoko festa antolatu duzue, imaginatzen dut ja urtarria iritsi denez, jendea sagardo gogoz egongo dela, ez da? Bai, nabari da. Egun hauetan telefonoa hasi da ja hotxa egiten, orain arte itzalita zegoen, baina bai, ja nabari da jendea gogoakin dagoela, txotx garaiko temporadarako, eta gu ere pozik horrela delako. Urtero omenaldi berezi bat egiten duzue, aurtengoan Xabier Martearena aurkeratu duzue, omenaldi hori jasotzeko, konta iguzu pixka bat zergatik edo nolatan erabaki zenuten?
Bueno, idea izan zen aitaren era bat, egia esan, bera da familikoa da, lehengusua, beti etxean, beti elkarrekin gabiltza, egia da, astero etortzen dela gure sagardotegira, bueno, kuadrilla, aste artero etortzen den kuadrilla hortan, eta, bueno, nahi izan diogu berari omenaldi hori egin, baina baita ere pixka sufriarazi, ze herri kirolan parte hartuko duelako, ez? Bere garaian hasi zen segaren munduan baita ere, pixka bat, gure aita entrenatzaile zuela, eta 3 bat urte egondu zen, eta, afizio hori bat zuenez, pixka bat erreto hau jarri diogu, ez? Kirolan munduan. Egun berezia da aurretik duzuena, beraz hortaz gozatzea espero dugu Eider, beraz mila esker. Mila esker zueri, gozatik. Bueno, Xabier, gaur zu izango zara omenaldi hau jasoko duena, pixka bat konta iguzu nola zaude edo nola jaso zenuen notizia? Guen dela kasi urte bete, lehenengo iazko txotxa bukatu ondoren, gauian aholtzen da pixka gelditzea, eta osabak esan ziren, hoxe. Sorpresa handi bat ez nuen espero, eta bai. Sagardotegi inguru honetan ibilitakoa zarazu, beraz, imaginatzen dut, zuretzat berezia izango dela gaur omenaldi hori jasotzea, ezta? Bai, oso berezia. Gaina kasik etxekoa sentitzen naiz, eta bai. Gainera aurtengoa urte hurren berezia tokatu zaigu, 25. urte hurrena, orduan ez dakitari urduriago zauden edo nola hartzen duzun ardura? Bai, urritasunak izaten dira. Azken ordu behintzat, gehienak. Baina, lanian pixkat hasi eta pixkat ambientia berotzen den ainean, pixkat asentatzen gehan. Gainera, zure kasuan, herri kiroletan ere parte hartuko duzu, beraz, denean egongo zara inplikatua, ezta? Bai. Bueno, egunaz gozatzea espero dugu eta alde nahinean, urduritasunak kentzea eta disfrutatzea, bale? Eskerrik asko. Bai, zuei. Esan da, ta bere lanak amaitu dira, batak besteari txandan. Ozen egin aurretik alegina etetea, zoragarria eta zorionak, filosofia merkea. Nere aurrean ikusten ditut, makina bat besolodi, oidan bezala ongi etorri, hurbildu zeraten hori. Ongi etorri urte berri onta mila kontu alako, denoko lara elkartu gera jai berezia talako. Naizta goizean inguru dena zuri zegoen galako, ez beldurri izan gaur ere olan, ez da berorik faltako.
beraz, zer esan, segalari ere izan dela, honek ere lotura egiten dugula Iñaki bere garaian egindako ibilbidearekin, eta aurten ikusiko duzuen bezala urte berezia da, 25. urte hurrena izanik, guztiari zentzua emango dugu eta ikusiko duzuen berezia izateaz gain, hemen kinu ezberdinak izango direla bizitzan, kinu ezberdinak egoten diren bezala hemen kinu politak egongo dira gaur, ekitaldiari hasiera emateko. Xabier eta zer esan, segalari, istari, ekitilari ere bai, leno pixka tira diot, ia animatuko litzatekeen soinua jotzera, baina berotu ala ikusiko dugu hori gertatzen da. Oinagor txapelketetan ere hamar txapele eraman izan ditu, Segan ere Gipuzkoako subkanpeonatua ere irabazia dauka, eta Iñaki ere jarraitzen zion, nolabait bideo hori, Segaren munduarekin lotura eginik, aurten horrekillo ezin zan, 25. urte hurrena, errelebo hau emanez nolabait txotxo irekiera eta ahoreaz egingo duen gauza izango delarik. Beraz, txistulariak hemen ditugu, eskerrik asko etorri direnak eta enekoitz urtsegirekin hasiko dugu pixka bat momentuaren omenaldi bezala aurrezkoa bagurra dantzatzeko alegin egingo izkigu enekoitzek gaien dio, beraz musikariek urrez daudenean eskatuko dizuet mesedez isiltasun pixka bat, pena merezi du gauza hauei arreta jartzea, eta benetan eskatzen dizuet isiltasun honekin gozatu musikari oso onak ditugula hemen atzean, eta aurreskularia egin dezala berea gomenduari gomena eginez. Eta aurtengo odore hau, Eiderrek, Xabierrekin batera, beraien esku, Sagardo berriaren odore hau irekiera egiteko. Aurtengo, hola Sagardo tegiko, Sagardo berria. Eskatuko dizuet itxoiteko pixka ohore hori eginda, inorrez adil altxak ero ukiko dugulako aukera, bertsolarien esku utziko dut pixka bat hau jazteko, bale? Bertsolarien esku. Bejonda izula mila zorion, horra da hitzen ordena, negu osoko lan gogorrak du, orain bere ondorena. Zuk San Martzial zabaltzen ezan, hau zen uno erik onena. Gu
gogoz gaude baina zeuzera desiatzen zegoena. Zerbait gozoa bazela hemen, berorrek azkar igerri, olari esker irun eginda, sagardo gozoen herri. Noizbait behar zan eta zurtxan da, hemen eman xabi herri, iloba batek jakin behar du, bere osabaren berri. Izeba osabata lengusuei, beti laguntzen diezu, gusarri xamar etortzen gera, ta beti hemen zaudezu. Beraz Xabier omenaldi hau, zeure egin dezakezu, merezi ez dakit merezi dezun, baina irabazi dezu. Baino gehiago galdezka zeuden, irekitzailea non zan, izan ez ere izerdi patsa, lehen atera dut trontzan. Etorri eta upela itxurrut, ez zera egon zalantzan, edan dezagun da noi mesede, eingo digun esperantza. Beraz, txotxe ireki du, bertsoak izan ditu eta nola ez, hola Sagardotien eskutikan, dagokion saria ere, hau borobiltzeko. Beraz, Xabier, hemen duzu, holak Sagardotegiak urtero egiten duen detailarekin, irekiera egiten duen bakoitzarentzako. Eta azken gauz bat, bizitza sorpresaz betea izaten da, eta hemen ere beste sorpresa bat, eliguke harritu behar, 25 urte dira hola Sagardotegiaren irekierak egiten direla, eta hemen ere generazio aldaketa ere badator, eta nolabait ere hemen bizitza kinu politez beteta badago, hemen ere izango duzu beste bat, beraz, Iñaki sorpresa hau Eiderreri dagokio, beraz, Xabier lagunduko diegu, baina begira, Eiderreri egin beharreko detailea, hemen da erreleboa, hemen da hola Sagardotegiaren hurrengo bidea, eraman behar diranak horrez eta agotasunez, batez ere, ardura handiko ordaria eta Iñaki bere alabari Eiderreri eman diona. Esate dizuet bizitza kinuz politez sortuta dagoela eta hau kinu polita da. Beraz, txalo zoragarri bat familia honentzako. Kantaria zibigargoko neskatzakin kontu bizan bihargo batzuekin ez bentzagiro daniko lakuekin. Kantaria zibigargoko neskatzakin kontu bizan bihargo batzuekin mutilaken gainatzen dira noiekin. Xabier Martiarena Bengoetxea, Jona.
pantaietatik ikusi dezakete, beraz animatu. Gaur zilarrezko ez taiaketan, poza zuen bihotzian. Aurrean dugu atezar bat, ta urte pila atzian. Hainbeste jende bildu otezan, laroita emeretzian. Orduan ere zenbat bandido, zu beltzoren parez pare, gaur ere batzuk etorri gera, formaltxeago alare. Ola aurreko mende amaieran, hasi zen okerrik gabe, bai baina peina horma zarrauek, pixkat lehenagotik daude. Gustokoak guretzat beti, horma artean sartzian, antzinetik edo gibeletik, aurrea edo atzian. Gauz ederra da horma artean, hainbat jende elkartzean, eta guretzat orea da, beti hemen kantatzean. Gorri berda ordinan amarmen dituzte igurdi izkina. Gataztuak dituzte dela zozofoina, kolorezuri gorri berda ordinan mugitzen dituzte mutilaren grina. Zara lengoko eguna pixa bat ezanaren ez ezamana ura zer momentu pasagen duna.